izan naiz tutora, kurtso batean, orduan, ahi eskubitzute, nire pertsona. Bai. Eta lehenengo saioa, orduan, baldin badaude olakorik, eskerrik asko. Baldin badaude olakorik edo gauza gaizki ateratzen badira, barkatu, baina lehenengo handiz dela. Zer da gure elkartea, ziur entzun duzu ezer den memoria historikoa, edo gaur egun deitzen dena memoria demokratikoa. Entzuna daukazuen hitza? Bai ala ez? Bai. Da, gogoratzeko edo gertatu ziren gauza, momentu batean, berriro berreskuratzea jakiteko zer gertatu zen. Hori da memoria historika egiten duena. Badakizue, eta horrein kurtso honetan ikusten ari zarete, ikusten duzue bigarren lehenengo republika, bigarren republika, gero ikusi duzue ikasten ari zarete orain frankismoa. Orduan zer gertatu zen, frankismo momentuan lehen gertatu zena edo saiatu ziren eskutatzen edo oso argien agertzen zergatik. Ezerako haiek egin zuten kolpe bat eta altzamendu bat eta orduan bizitzaien interesatzen hori berreskuratzea. Eta horregatik egiten duena memoria historikoa da hori berreskuratzea, berriro jakitea zer gertatu zen momentu horretan, eskutatuta zegoen edo. Gu hemen egin duguna da, zuk ja dakizue, eman duzulako, bigarren errepublika, hortik hasiko naiz, bigarren errepublikarekin. Zuek esan dira zuek, bigarren errepublika zen momentutan aldarrikatu zen. Eta zuek izango duzuek. Zen momentutan aldarrikatu zen Lehenengo Errepublika, zen urtetan, aprobatu dute, denok? Bueno, esaten du, aprobatu baduzue, jakingo duzue hori. Zen urtetan aldarrikatu zen bigarren Errepublika, 1991, oso ondo. Eta orduan hemen daukagu, nola, aldarrikatu zenean, bigarren Errepublika, izan zen oso poza handia. Zein periodo zegoen lehenago? Zein periodotik? Datorkigu gero datorren Errepublika? Diktadura, ze diktadura? Primo de Rivera diktadura. Orduan jendea, diktadura horren aurrean edo, azkenean pentsatzen zuen beharrezko zen aldaketa bat egitea, eta azkenean egin ziren hauteskunde, ze motatako hauteskunde egin ziren, egiteko Errepublika aldarrikatzeko, Aletako askundea, bai? Horatzen dut horretaz? Etorri nahi zuela gogoratzera. Orduan hemen egertzen da, bigarren Errepublikaren aldarrikapena Madrilen. Orduan ikusten duzu hor, ze posa, nola agertzen den posa, pentsatzen zutelako zela momento importante bat gauzak aldatzeko. Eta orduan, hemen ikusten da, jendea, posik eta kaleetan, hemen daukagu. Jartzen baduzu mugimendua, hemen daukazu Madrilen, hor zen, behin-behineko gobernua ateratzen zen, zera, eta hori ikusten duzu, eskerrik asko. Baina, nun izan zen lehenengo lekua? Madrilen, bai, aldarrikatu zen Errepublika, baina lehenengo lekua nun izan zen? Ez dago, Eibarren, oso ondo. Eibarren zergatik, egun sentiarekin ea aldarrikatu zuten eta jarri zuten bandera. Izan zen pizka bat iritsi zirela berriak edo, baina Eibarren Errepublika aldarrikatu zen, hor daukazue horrazkian Eibar, eta nola jarri zuten bandera. Momentu honetan horrendik ez zekiten, zein ziren maitzak edo, baina bai, oso osakta ziren eta jarri zuten. Horregatik hau egun da oso simboloi handia, Eibar, lehenengo lekua, Errepublika aldarrikatzeko. Pasa, eta Irunen zer gertatu zen? Lehenago, badakizue, nor zegoen lehenago, nor zen estatu burua edo, nor agintzen zuen kaso honetan, zegoen errege, ze errege? Afonso, 13. Eta momentu honetan, hauteskunde
udal hauteskundeak egin ondoren, Alfonso Hamahirugarrena zer egiten zuen, erregea. Zer egiten zuen? Geratzen da Espainian? Ez. Ez bestera, joaten da. Zer esaten du? Ez dut nahi, herriak edo, uda bat edo sortu, eta orduan, hemen ikusten duzuen, Hamahirugarrena, eta joango da Espainiatik, exiliora, eta ja ez da itzuliko berriro Espainiara. Orduan, Alfonso Hamahirugarrena, zein da bere aita? Hori da. Oso erraza da. Alfonso Hamahirugarrena, ez da? Eta bere ama? Cristina, un segundo, Joni, realmente no soy. Al otro bando, al otro. Mugitzen banaiz? Pasa momentu bat, hemen dago beste gauza bat ikusteko. 15 de abril de 1931. Entre los 23 millones y medio de españoles regresan esperanzados a la normalidad, Alfonso XIII vive en Francia su primer día de exilio. La noche anterior, después de renunciar a la corona, el rey abandonó el Palacio Real en dirección a Cartago. Orduan, baina zer gertatzen da bitartean Irunen? Edo hori da hori helburua, jakitea zer gertatzen den momentu honetan Irunen. Hau, zagutzen duzuen? Zer da? Herria zagoen pasa, eta hor, zer egin zuten? Errepublikanoek edo zain ziren, aber zer gertatzen zen Madrilen, zer erabakitzen zuten zeintzu ziren emaitzak hemen egiteko osabera. Eta lehenago, ordezkari batzuk joan ziren Madrilea, eta hor, zain, eta gero, iritsi ziren berria bera. Hemen, kasino, errepublikar kasinoan, ez zeuden irita, eta jaso zikusten emaitzak zer egin zuten, gauza bera. Madrile bezala, atera kalera, oso pozik, ospatzera, Irunen, ospatzen dan, errepublika iritsi zela, aldarrikapena. Bale, esatzen dugu. Gelditu pizka bat hemen, hemen ikusten duzuen zen izan ziren emaitzak estatuan, hori da, udaletako kontzejala, zinegotziak, eta hemen ikusten duzuen, begiratu ondo hori da, bilatu ezberdintasunak, Iñaki, zuri galdetuko dizute, zuri, hemen daukazue zer gertatzen den estatuan. Orduan, daukazue hor, konjunzion republikano-sozialista. Republikar sozialista konjunzioa, nola biltzen dira, eta gero daukazuen monarkikoak. Bai, ondo, begiratu ondo, nenegik hor, eta pasa. Hor gelditu, zer gertatzen den, Irunen. Ikusten duzue, Irunen zer gertatzen den, konjunzio republikano sozialista, Hamahiruko zinegotzi, eta monarkikoak 7 kontzejal, edo, zinegotzi. Ikusten duzue, berriro jarri aurrekoa, es Juan, aurrekoa. Para adelante, Bestea, el otro. Anterior, para arriba. Es que es gara kontitzen horretaz. El dispara arriba para abajo. La anterior, la diapositiva anterior. Bai? A veces berdintasun dagoen. Bien artean. Bai? Badagoz berdintasunik? Ematen du, bai, itxetan egizarete, bai. La conjunción republicano-socialista asko handiagoa izan zen Irunen, ez da? Ikusten da, pasa, baja, eso. Ikusten duzuen, hemen izan zen asko handiagoa. Hori ikusiko dugu hauteskunde guztietan. Hemen Irunen, sozialistak, errepublikarrek izango dute emaitza ikustutik asko handiagoa. Bale, pasa. Bueno, hemen, iristen da errepublika, hau zita? El puente de Santiago? Ezagutzen duzu, ez da? Pasa, bizikletas edo, zirreindaz edo, oinez edo pasa duzue, bai? Hori da, subia avenida, edo etorridea, el puente avenida. Eta zergatik deituko da puente avenida? Dagoelako, etorbidea,
eta hor bukatzen da, horregatik da Duende Avenida, bai? Eta hor badakizue berritu dutela, oso polita dagoela, orain ireki dutela, berriro, bakarrik oinez pasatzeko, bai? Zer gertatzen da, Errepublika aldarrikatu ondoren, zer egiten dute? Zinegotzia, hor, udalean edo, joango dira, zubira, zertara, jasotzea, arrera ematera, exilio ziren pertsonei edo, arrera ematera. Eta hori joango dira, banda eta dena, banda joko du, hemen, himno edo ereserkia, Errepublikan ereserkia, zen da, Riego. Jarriko dugu musika. Musika. Txuratu zuen, hau da, momento bat, Errepublika himnoa. Joango dira zinegotziak eta jende asko bandarekin abesten, himnoa, abesten eta Marsellesa. Jasotzera errematera zer exilio ziren pertsona hartzeko edo arrera emateko. Zeintzu ziren exilioa momentu honetan? Ezagutzen duzu zer gertatu zen gero importante dela kale bat edo zer gertatu zen Jakan, lehenago Errepublika baino lehen, inorko goratzen aldu gorako gertaera Jakan nuen. García Hernández, ezagutzen duzu hori, zer gertatu zen? Nola izan zen saio bat Errepublika aldarrikatzeko? Izan saio bat, ezen ondo atera, eta zer egin zuten, fusilak egin zituzten pertsona batzuk. Eta beste batzuk exiliora joan ziren. Orduan, zer egin zuten, Errepublika, hemen Irunen Errepubliko aldarrikatu bezain nazter, joan ziren arrera ematera, hor zubira. Bale? Eta banda eta dena. Bueno, gero, biltzen da, bilkura oso biltzen da udaletzean, eta hor, erabakitzen dute aukeratzea pertsona bat alkat izateko, haien artean. Eta zen izango da, hemen Errepublikar, lehenengo alkatea, hemen ikusten duzuen, Luis Aliz. Luis Aliz egongo da hor, alkatea bezala, Errepublika osoz edo Luis Aliz. Bueno, jarraitzen dugu. Seguimos? Errepublikarekin aldaketa importante batzu etorreko dira, izango ditugu. Bai, Irunen ere. Bai, estatuan, bai, Euskadin, bai, Irunen ere. Badakizu ez, zer den hori? Zer da? Uste du zer da zer den? Autuago? Hore, autuago. Kurriña? Kurriña? Nork egin zuen Kurriña? Sabino Arana. Sabino Arana. Sabino Arana zerraketa importante. Ikusi duzu ega hori? Bai, zerratu zureko PNV? Bai, PNV, euskeraz? Euskeraz? EAJ. Zer esan nahi du EAJ? Oso ondo, Iñaki. Dira, bueno, Eusko Alderdi Jeltzalea, ez da? Eta ze ezberdintasun edo zuen artean, ze ezberdintasun dago batera honen eta beste aldean? Ze forma dauka? Gurutze edo forma, ez da? Maten du ingeles edo hartu zuten edo blako. Ze kolore? Gorria, rea, txuria, bueno, orientetaz bakizu. Bueno, Irunen ere, beste lekuetan bezala, legalizatu edo legalizatu zen. Ikurriña eta jarri zuten udaletzean. Orduan, aldaketa importante bat. Momentu honetan, ja, importante zelako nazionalismoa eta Irunen ere. Horregatik jarri zuten, bandera, udaletzean. Hori da, gauza. Beste. Beste aldaketa importante batzu izango dira kaleak. Badakizue, erregimen bat hiltzen denean, edo aldatzen denean, badakizue beti izango direla aldaketak kaleetan, gauzetan, gauza batzuk kenduko dira eta ez gauza berria jarriko direla. Aldaketa pilo bat gertatuko dira, ez pasa. Antendu bestea, bai, gaguzkeaz. Bai, eskerrik asko. Hemen daukagu, Jarri argazki, pon la foto. Está detrás, abajo. No, la foto de la calle. Eso, mira, con el suelo, dugu.
hemen oso ondo. Zer da, hau? San Juan. San Juan beste momento batean, hor zegoen eraikuntza berria, gero, orduan hor zegoen kasino bat, momentuan, eta gero, baina da San Juan Herria plaza, ezagutzen duzuen, oso ezagutzen duzuen. Vale, horren... No. La otra. Si es que tenemos una diferente visión de qué es arriba y abajo. Es como barrio sésamo esto. A ver. Osondo, más arriba. Más abajo. Jarri, más abajo, porque está en el suelo. Ya, hemen. Plazer eta kale izena. Begiratu zenbat izan zuen, San Juan Plaza Herria, zenbat izan zituen. Eta hori da, hor pasatzen da historia, osoa. Isabel Garranaren plaza, plaza nagusia, Soberantasun Nazionalen plaza, Konstituzio plaza, Alfonso Bengoaren plaza, eta momentu honetan, nola dituko dute? Errepublika plaza, hor jarriko da momentu honetan. Gero berriro, Franco irabazten duenean, eta frankismo hasten denean, baina ikusten izan frankismoa, beste zenbat emango dute, da San Juan plaza berriro. Gero, momento batean, euskeraz jarriko dira, kale guztiak eta plaza guztiak, eta izango da San Juan Herria plaza. Pasa? Pasa? Hemen, beste kale bat, eta da Avenida Real del Parque, euskeraz, pasa? Hau da, zer da? Nola deitzen da, kale hori? Avenida? Avenida? A ver, ¿Irungo Azarete? ¿Irungo Azarete? ¿Zer da hori? ¿Lo sabes? Uste duzu olako eraikuntza hor? Eta gero, Franco iztean, kenduko diote berriro izena eta zer izen emango diote. Generalismo edo bidea. Generalismo edo bidea. Avenida del Generalisimo. Nori deitzen zioten Generalisimo. Franco, generala ezen nahikoa bertzako, generalisimoa. Bai, hor zaudete hor, frankismoarekin, ez da? Eta orduan, berriro, bukatzen denean, eta transizioa eta demokrazia izten denean, beste zenbat emango dute, Gipuzkoa hiribidea. Baina badakit eta oraindik pertsona asko erabiltzen dute Avenida del Generalisimo. Ikusiko duzu, entzun dut, orain dela egun batzu entzun duen. Si ez da la Avenida del Generalisimo. Orain jendea mantentzen ditu olako izena. Oso ikasi, adidez, gertatuko da Plaza Espainiarekin. Pasa, posterior. Hau zer da hau? A ber, irakurtzen da, Pista hona bat emago kasu ikusiko duzu, Zer da? Zer da? Calle de la? Camino de? La estación. Eta ikusten duzu zer den la calle de la estación? En una voz posterior. Hemen bai, ikusten da ondo? Zer da hori? Bai, hemen azten da, hemen lehen zegoen Agirre, edo, zegoen duzue, eta iristen da, zer da horra bantzen dere gisa? Pasionistas eta jarraitzen gortik. Oso ezberdina zen aurreko argazkian, baina ikusteko zoen. Hori da, gaia estazion. Vale, posterior.
Nola, posterior? Hemen agertzen dira bere izena. Orduan, deitzen zen Trenbide kalea, badakizu Irunen zabaltzen den hortik, eta hor agertzen da, nola deitu zen edo sei zen jarri zioten Errepublika momentuan, Jakako Martiria, Martínez de Jaka. Eta iristen denean Franco, sei zen emango diote Primo de Rivera kalea. Eta zergatik Primo de Rivera? Non zen Primo de Rivera? Diktador? Vale, Miguel. Baina beste Primo de Rivera importante badago. Zein da? Irakasle? José Antonio Primo de Rivera. José Antonio Primo de Rivera zer egin zuen, edo zer sortu zuen. Pista bat emango dizuet, oso alderdi eskubikoa eta joka bere simboloa, geziak eta ustarria, jungo las flechas. Falange, alderdi fascista. Ze fascista zeuden Europa momentu honetan? Hitler, Mussolini, horregatik deitu da horrela. Tokiko kalera berriro, Franco hiltzen denean, eta Primo de Rivera kenduko dute eta berriro jarriko dute kalera estazion. A ver, enlatzea beste nagatzen, ezta? Vale, pasatu. Hemen dago zuen beste kale bat. Ikusten duzu ez kale den? La calle Mayor. Calle Mayor izango du beste izena, jarriko dute Francisco Bellido zen oso republikar ospetsua, eta, jarri zuten olako izena, eta berriro, gaur egun, berriro ditzen da kale nagusia edo calle. Vale. Gero beste, pasa, posterior. Hemen dukazue, ezagutzen duzu zer den dago, Sánchez, esaten zuen Sánchez, orain jende asko esaten du Plaza de España. La Plaza de España zen Franco momentuan, horrela jarri zuten, baina lehenago Plaza de Sánchez. Hori daukazuen Zabaltza plaza, lehen nola deitzen zen? Lehenago, Bigarren Republika baina lehenago, bere izena zen Pi y Margal plaza. Eta horrela mantendu zen Bigarren Republika. Ezagutzen duzu Pi y Margal? Jotzen du? Lehenengo Errepublika. Lehenengo Errepublika izan zen? Ze kargo izan zuen Lehenengo Errepublika? Presidente. Zenbat presidente izan ziren Lehenengo Errepublikan? Lau. Hemen, Zabaltze plaza, eman zioten Pi Margal plaza. Bazen hor, borroka bat, izen artean, baina ezkenean, Pi Margal, federalista zen. Azaldu dizuete, zer den federalismoa, bale? Eta berriro, ze izen emango diote, Franco momentuan, España plaza. Eta berriro, Zabaltza plaza, gaur egun. Posterior, estamos? Beste kale bat, momentu honetan. Zabaltza plaza. Hemen daukazue beste kale bat. Hori da, ze kale da hor? La mierda. La mierda? La calle? Aduana. Orduan hori hor ere, aldaketa bat izango duen izanean. Hori ikusten dugu, justo, ondoan dagoela aduana. Lehen oso importantea zen, gaur egun, Europa Batasuna sartzean, baina hori ikusiko dugu dagoela kontzentrazio esparru, edo ikusiko dugu. Hemen jartzen du. Aduana momentu batean, Errepublika momentuan, zei zer eman zioten kaleari. Hor dago dagoazuen morez, Pablo Iglesias. Eta Pablo Iglesias, non zen Pablo Iglesias? Ez zeukan koletarik, Pablo Iglesias.
Zer egin zuen Pablo Iglesiasek? Fundador del PSOE. Orduan eman zioten Pablo Iglesias kaleari. Etorri zen Franco eta aldatu zuten, noski. Eta zer izan eman zioten? Guadalupeko gotorlekuko presoen omenez jarri zuten Martínez de Guadalupe. Zer da Guadalupe? Bai, denotak ezagutzen duzu Guadalupe, baina hor, gotorleku horretan, prisionero edo preso bezala hartu zituzten batzu. Onartu ez zituzten errepublika hor sartu zituzten. Fusilatu ere batzu, baina gehiengoak atera ziren. Ordea, gero, Franco diktadura bukatu ondoren, berriro emango diote gaur egun daukan izena. Kale hori. Bertzen da, nola historia egiten duen kaleekin eta nola aldatzen diren historia. Orain pasatzean, joatea etzera, bizi zara? San Miguel, pasatzean, gogoratuko duzu pizka bat, nola bide horretan, nola ikusten da historia. Palmera. Bai, orduan ikusiko duzu, pasatzean, nola Zabaltze plaza, nola ikusten historia nola dagoen hor. Bai, pasako dugu. Enlace konate, gero ikusiko dugu, no? Gero ikusiko dugu gantza bat, bueno, hemen gaude, Errepublika haudaretako hauteskundeak ondoren zer egiten da Madrilen. Egiten dira berriro hauteskundeak. Zertarako aukeratzeko diputadoak. Orduan dira hauteskunde orokorrak. Eta hemen daude emaitzak. Eta non irabaziko ditugu, edo zen alderdi konjunzio, koalizioak irabaziko ditugu hauteskundeak. Zuek ikusiko duzu hor, ikusten da? Ze koalizioak irabaziko ditugu hauteskundeak? Konjunzion Republicano Socialista, ezta? Orduan, Republika Socialista irabaziko dituzte hauteskundeak, eta orduan zen da, zein da, lehenengo gauza eta gauza importantena egingo duen, izango da, korte konstituzio gile. Eta zer egingo dute? Zer gauza importante egingo dute? Liburutxo bat, nola deitzen den? Zer egingo dute? Pasa. Zer da, konstituzioa? Bai? Zer da konstituzio bat oso importantea hor daude? Eta ze gauza importante agertzen dira bat. Emakumearen ikus adibidez, orain pasa da, emakumearen eguna, ze gauza importante jarriko dute hor konstituzioan. Artikuloa da, 37 artikuloan, gutxo gora bera, ez da? Ze aldaketa importante gertatuko da? Emakumeoekin. Boto emango dute emakumearen. Orduan, konstituzioan agertzen dira gauza batzu. Izintasuna, orain gogoratzen naiz klaseak ematean edo momentua. Pasa? Konstituzioan gauza batzu agertzen dira. Eta horien artean oso importante. Badaude reforma, ikasituz oso ondo reforma, oso importante zirelako, lana, lurrak, ejerzitoa, hezkuntza, baina badago oso importante bat eta da, bereizketa, estatu eta gizarte. Hemen daukagu programa bat. Hemen Irunen, noiz izango dira jaiak? Ekainan, San Pedro eta San Martzial. Eta hor dakazuen programa bat, momentu eta zin urtetan, 1921an, momentu honetan dakarrikatu zen Errepublika. Eta zergatik dakigu, naiz eta ez izan hor urtea, zergatik dakigu zela bigarren Errepublika. Programa horretan. Ikustean programa hori, badakigu ze bigarren Errepublika egin zela? Hala ez, bandera, bi batzen dira bandera. Balkoietan. Orduan, errepublikamentuan, balkoietan, bandera, gaur egun jartzen diren edo gaur eskutu edo da. Horrein ikusiko dugu. Programa horretan, agertzen zen, nola egiten den mesa bat, San Pedro egunean, kentzen dute. Zergatik? Erlijio eta estatu artean ezberdintasuna egiten dute eta bereizten dute. Bai? Pasako dugu.
beste gauza importante bat. Sí, podéis hablar, No, que yo me quedo sin voz. ¿Qué? ¿Qué problema? Zer komentatzeko? Ah, ez? Bai, bandera balkoietan eta errepublikara. Hemen zer da? Zer abezen dena? Sentitzen dut, baina horrela da? Zer da? Cementerio, hierria, kanposatu da. Eta zer aldaketa gertatuko da hierrietan, kanposatuetan? Lehen zegoen banatuta. Lehen zegoen bi partetan edo. Bat zen sakratua, eta bestea zen laikoa edo kristau ziren edo pertsonak lurperatzeko. Momentu honetan zer egiten dute? Kentzen dute olako bereizketa. Ez da esango leku bat haientzako, kristauentzako edo katolikoentzako eta beste leku bat. Hori izango da Irun lehenengo lekua hori egiteko. Orduan, Irunen aldaketa pilo bat izaten dira, estatuan gertatzen diren aldaketak hemen Irunen ere ikusten dugu, Irunen bertan. Pasa? Eta gero berriro, izango da, reforma jarriko dira martxan, badaude, eta beste hauteskundeak egingo dira, badakizue, zegoen problema bat, casas viejas, gogoratzen zaretu honetaz, krisis bat, krisia, eta beste, sartzen dara beste periodo batean. Bigarren, errepublika baratzen daren periodoetan, sartzen dira beste periodo batean. Hemen dukazuek Irun zer gertatzen den eta zer gertatzen den estatuan. Eta eskatzen dizuen mesedez begiratzeko eta ikusteko zer berdintasun dagoen. Bi grafikoen artean. Pizka bat, begiratzeko, hemen jartzen du adibidez, radikala, CEDA, PSOE eta hemen Irunen. Bien artean zez berdintasun dagoen. Jakiteko Irun eta estatuen artean zez berdintasun dagoen. PSOE, derecha, republicano... PSOE dago irabazlea Irunen eta estatuan irabazlea CEDA. Orduan, beti, esan dugunaren dago Irunen, beti izan dute horako joera. Esateko sozialismo edo joera oso importantea zela. Hori ikusten ditugu emaitzak edo eta ikusten da askotan hori. Zer da CEDA? CEDA. Zer da? CEDA? CEDA? Zer da CEDA? Batek esango du? Iñaki? Zer da CEDA? Bai. Entzuna daukazue, ez da? Entzuna daukazue? Zergatik izan ziren problema? Gaur egun... Esan nahi sartuko. Gaur egun parekatzen badut zera beste gaur egungo beste alderdi batekin? Norekin? Zer? ¿TP? ¿TP? CEDA da Confederación Española de Derechas Autónomas. Eta zer esaten zuten, zer gertatu zen, hori da, oso eskurikoa, erradikala, eta momentu honetan zer gertatzen zen Italian, Alemanian, fascismoa, hori ikusten dugu, hemen ikusten dugu zer gertatzen den hauteskunde hauetan, zer gauza importante gertatu da, Irunen ere, boto ematen dute zen, zentzuetan, emakume. Eta hemen ikusten duzue, emakumeia, lehenago, estatutu edo, hemen emakumeok eman zuten botoa, hemen ikusten duzue, pasatu. Bigarren periodo da, oso azkar egiten dut, bigarren periodo da, deitzen da, 2 urteko beltza, eta gero berriro. Daukazue, berrun sartu du boterea, eta gero daukazue CEDA edo, eta gero hasten da beste periodo bat, republikan, eta hori da Fronte Popularra. Fronte Popularra, hemen Irunen ere, irabaziko du, hauteskundeak, eta hor daukazue 3 pertsona, oso importantea. Batek, esango duzu, ez ditzu dira pertsona, venga. Venga. Hartu. Vicente Alcalá Zamora. Azaña, eta Vicente Alcalá Zamora nor da? Zein da? Socialista y comunista.
Republicano. Republicano, baina zer izan zen errepublikano. Ze kargo izan zuen? Presidente. Presidente. Ordan, gaur egun daukagu erregea eta gobernu burua edo. Bai, nor da gobernu burua gaur egun? Sánchez. Eta nor da estatu burua edo? Bai? Erregea. Momentu honetan ez egoen erregerik. No zen estatu burua. Niceto Alcázar eta España? No zen. Vale, presidente burua, estatu burua, presidente burua. Eta gero aldatu zuten, oso arko. Vale, orain, Fronte Popularrarekin aldatuko dute eta Niceto Alcázar Zamora kenduko dute eta jarko dute Azaña. Orduan sartzen gara beste periodo batean eta zer gertatzen da hor periodo horretan. Hauteskundeak dira otsailean eta zer gertatzen den uztailaren 18an edo 18an. Zer gertatzen da? Ze gauza importante gertatuko da uztailean? Uztailaren 18an Franco generalekin batera estatu kolpea Estatu kolpe bat emango du, eta zer gertatuko da Republikarekin? Bueno, jarraituko du, baina zer izango dugu Espainian, Estatuan eta bai Euskadin? Gerra Zibila edo Espainiako nahi duzuena. Bai, ikusi duzu, ezta? Bale, nik jarri dut hemen testu bat ikusteko zer, bueno, hori da, Santiago Casares Quiroga izango da presidente burua. Pasa? Hemen agertzen dira ze emaitzak eman diren hemen Irunen eta gauza bera gertatzen da. Irunen emaitzak dira beti Fronte Popularrak irabaziko ditu, baina askoz handiago izango dira. Pasa? Hemen Fronte Popularrak eta ja bukatzeko hemen irakurriko duzuen, batek irakurriko du hemen. Jakiteko zer pentsatzen zuen hartun testu bat abaigan, nok irakurriko du testu hau. Bai, irakurriko. Zer gertatzen, jendea zegoen, gu bezala, momentu honetan, eta batean zer gertatzen zuen. Entzuko dugu. Mila hogeita hamaseiko uztailaren erdialdean Irunen bizi zen giro politikoa normala zen. Iñargi zuen aurreikusten egun haietan Afrikako estatu kolpeak Irunera ekarriko zituen ondorio garrantzitsuenak. Adibidez, Elizatxo auzoan gaur egun sindikatua dagoen zelagunean Karmengo jaietako bakarra jarri ziren, beste urte batzuetan bezala. Baina ustekabean uztailaren 17an altxamendu militarrari buruzko lehen zurrumurruak iritsi ziren hirira. Eta horren ondorioz, jaiak bertan behera geratu ziren, eta nahasmendu egoera sortu zen Irundarren artean. 1928ko Irungo dantzea bere protagonisten bidez. Hori da, kontatzen dute zer, momentu honetan zer jai ospatzen ziren. Zer jai ospatzen ziren momentu honetan. Ezagutziko zuen Elizatxo, eta ezagutziko zuen Carmen, jaiak, del Carmen, eta momentu honetan intzuna, iritsi ziren, eta, bueno, altzatu zirela Afrikan, Mazazpian, eta, bueno, eta zer gertatu zen. Hor barrakak eta dena, eta suspenditu egin ziren. Batean, nola, gogoratzen nahi zuen dela, urte gertatu zena pandemiarekin, Iñaki? Pandemia momentuan, zeuden hemen, hemen, klasean, eta batean esan zuten. Bueno, pandemia dela eta, etxera. Horako gauza bat eta ez usteko bat edo ez genien zer egin eta hori gertatu zen momentu honetan. Zurrumurrua pentsatzen zuten izango zela bakarrik egun batzutarako, zapalduko zuten berala, baina ez zen horrela izan. Edakizuen uda bat izan zen, zenbat urtez? Uda, Espainiako uda edo uda zibila, 1926, 1929, eta gero nor irabazi zuen gerra, Franco ez da, eta Franco geratuko da zenbat urtez? Asko, berroi urtez. Horrein, hau ikusten duen, daukagu problema ikusteko pagina, baina
nadie absolutamente se ha sumado en la península está su empeño. Horrela iritsi ziren berriak, horrela iritsi ziren berriak, eta hori da, horrein saiatuko gara, bueno, hemen daukagu gure pagina, Asociación Republicana, izan ditugu problema sartzeko, hemen posible den. Daukagu bestela, emango diot, zuri izena zen? Laurari, emango diot, ikusteko, zeintzu dire, bideak egiteko, prestatu ditugun edo bideak egiteko hemen Irunen, konkretuki, baina ikusi dugu teoria. Hemen zegoen praktika, egitzeko, jateko, ateratzeko, Irunen. Zer iruditu zaizue, hemen Irunen, zer geratu den edo zer iruditu zaizue, hemen errepublika, hemen estatuan bezala, hemen, eman ziren edo. Hau da, gure web, eta hemen jartzen baduzu hori da, callejero. Hemen daukagu, ardita, pasa behar duzu. Educación, recursos. Callejero Republicano, euskera ere badago, eta hor daukazue guk egin duguna, baina daukazue kaleak. Egiteko lako bide bat edo, daukazue bat, klikatzen badugu bat, klika bat. Hemen agertzen da, eta ematen baduzu kaleari, jartzen du gertoriko kalea, eta zein izan dituen, orduan nahi baduzue egiteko olako egilaldi bat, daukazue egiteko. Klikatzen badugu bigarrena? Klikatzen du, klikamos en dos. Zer kale izan dugu hor, aduana kalea, daukazue, eta gauza bera, zer gertatu den. Hirugarrena, zer kale izango den? Hirugarrena, bale, hemen. Hirugarrena? Zer kale izango da? Bale, Gipuzkoa, bidea. Jarri, klika. Vamos a clicar los números. 3, 4, 5, eta 6, azkena. Gero, orain, hori da, nahi baduzuekin, Irunen, eta paseo bat edo, historiko, hori da, jarraitzea kaleak, eta ikustea, zein momentutan izan duten, olako, izena. Gero daukagun este bat, pasatzen dugu.
aduana ondoan, dagoen eraikuntza bat, jarretzen dute berdin, dena da berdina. Nada bajo luego bajo el sol. A ver, ahora pequeña velocidad. Aurreko urtean zuke ikusi zuten bai, hori da. Bakarrik esateko, pasatzeko, eskerrik asko, azkenean, egin genuen edo denon artean egin genuen esfortzuagatik azkenean lortu da. Eta mantenduko da, zutik, eta hor egingo da, museo bat, orduan, eskerrak emateko, hori egiteagatik, hori da, badakizue zer den hori, kontzentrazio esparru bat, badakizue jendea, frankismoaren ondoren, jendea pasatzeko, Estatu Frantziatik Espainiara Irunera, denago pasa behar zuen, mugatik eta Irunera. Eta hori zer aurkitzen zuten, denago kampus, kontzentrazio esparruak edo hor eman behar zuten abal bat edo gauza bat geratzeko edo joateko etxea. Hor ikusten zuen, pasa rápido, paso. Hori da, ikusten zuten. Hori da, zenbat, hemen aurretzen da, zenbat kontzentrazio esparru zeuden Espainian, estatuan, pilo bat. Horretik ezagutzen ez den pasatzen dugu.
año de la victoria, egiten zuten, eta ya está. Vale, horrekin, izan ditugu problemak enlace edo den gutuna, haiek idazten zituzten gutuna ateratzeko konzentrazio esparru horietatik eskatzen zuten abal bat edo, eta horregatik nahi dugu hor egitea memoria historika museoa. Bueno, bukatzen dut honekin, galderarik. Galderarik edo, daukatzen dugu. Iruditu zaizue interesgarria leheneko, interesgarria jakiteko ezagutzeko pizkara, gero, ziko diot ikusteko nola den, eta gero daukagu beste gauza bat, beste bide bat egiteko zer gertatzen zen frankismoarekin nola zeuden antolatuta gauzak momentu horretan. Ezin izan dugu orain, interesgarria, ala ez da interesgarria.